Ja. Apa, kaixo denoi. Bueno, nitzia naiz, ige erraniko iberik eta komunitoria, eta etxe lehan pasa baritugu ez. Azten, bueno, egun haue, polaz bat pentsatu ez, bale? Etxean, edozen materialekin, edozen josta jo eskazuela, ingezak egun jolasa, jolaz, logotx bilketen jolasa. Ekin goi egu, hemen mazka guztu jakin malitxo, bale? Oio jarritu, erreferitzizat egitzeko. Kukin bar dauna da, hemen kutsatik animali bat hartu, eta bere parian jarri, bale? Dege animalin artean, tartetxo bat utziz. Venga, ekin goi egu, venga. Zer pasatzea? Animali gehiago azkagura mea, jostaiu gehiago. Nola jasako ikugu hoi? Ba, pieza bat hartuko ez dute. Eta, hanka batean, ungo gea, kubo gorri dut. Goazen ba. Kuboan gorteko egun. Bale? Eta poliki poliki, zitzak egiten. Arrera ungo gea berri do. Hena, beste bat. Gauza bera, baina ezkerreko hankaran du. Eta berriro. Venga. Berriro, iru garrena. Eskubiko handa. Zitzak berriro. Eta azkenekoa. Ezkerrak nire. Bale. Guain ebent azkagun pieza hauek. Kuboan horreko itugu, bale? Nahi bazuta, atzatik anasita, edo asiratik anasita, guazen da. Oso, nekipo!